Maiatzaren 15 familiaren nazioarteko eguna da, eta holan izanik pentsatu dugu familiei zuzendutako ekitaldi bat antolatzea. Egun hortako prestatu dugu bizi parkea. Eta bizi parkea zer dan? Donostiako parkeak, Donostiako umentzako jolastokiak, lotuko ditugu bizikletaz egingo dugun ibilbide baten bitartez, dana Bidegorrietatik joan da noski. Hortako, goizeko 11etan udaletxe parian dagoen Alderdiadeko jolastokian bilduko gara, animatuko dien familia guztiekin, eta handik Ondarretaldera joango gara, bertako parkean baita ere gelditu, urrengo geldialdia izango da Araba parkian, hemen Amaran, eta gero handik ona etorriko gara, Kristina Enea parkera. Hemen ordu bietan pentsatuta dugu piknik bat egitea, familia guztiekin, jarraian beste jolas batzuk ere antolatuko ditugu, eta atxaldean, atxaldeko 5etan, Ipargazi Egogeza liburuaren aurkezpena izango da. Liburuaren inguruan izan dezakegu, iazko bidaiaren kontakizuna dela, gehien bat aita baten ikuspegitik egindako kontakizuna, bideietatik edo ibilbidean ikusi genuna, sentitu genuna, umeekin izandako esperientziak eta, esan dakoan, gure ustez, gurasoentzat gehien bat interesgarria izan daiteken liburu bat. Animatzen baldin bazara, etorri egun hortan eta disfrutatu Donostiko Bidegorriak, parkiak eta zure familiarekin.